genuen berenean, pixka bat gure 20 urtea ospatzeko edo ez, betidanik nahi genuen zerbait zuzenean grabatzea, baina azkenean beti gauza bat dela bestea disko ateratzea, ikusi genuen aukera paregabea grabatzea gure urtebetetze hori ospatzeko edo, eta posto gorreko eskaini ziguten aukera eta aurrera ez. Baina nahi genuen ere zerbait euskarri digital edo zuzeneko euskarri bat izatea kalitatearekin ez egia esan, bideoak baditugula grabatu bat lagunketa bat, zerbait kalitatezkoa ez, eta ere kamarak, soinua, dena pixka profesionaltasun kutsu bat ematea saiatu ginen, osea kalitatea izatea ez. Azkenan ere grabaketa ibiltzen diren K-Moviekoek ere K-Moviekoak ditu genituen, 6 kamara, 7 kamara lanean egon ziren, gero ere Alberto Porres eraman genuen teknikari bezala, eta azkenean pozik gaude zegatik kalitatezko produktu bat lortu dugula, uste dugulako edo. Badaude talde asko ere, zuzenegatik ere, pixka bat izabatzen duela hor dagoen indarra, eta hori zer guretzat erronka bat ez, eta nik uste hor konten gaudez, eta nik uste hor zuzeneko ibilbide horren eta gure izaeraren islada bat dela, eta argi garitu dela, jendia, bazen ere nik uste gor disketxekoekin 15 urte bat dara magu, badauzkagu ere gure taldekide amorratu batzuk ere, eta nik uste dut dela ere horiekiko omenaldi bat egitea, ez? Eta beti badauden ez garen talde bat oso nahiko minoritario garen, baina beti badaude hor zara amorratuak mundu etortzen die, puntualki gure kontzeptu eta urriaren 11 grabatu eta atera zena hor dago, ez dago bai teknikoki medioak izan direla, Ekako jendia, Alberto Porres eta baina hor izan zena eta atera zena. Bere akatsekin eta bere azertuekin edo bere, baina hori da pun rock izaera horren ikuste isladatzen duena gure izaera isladatzen duena. Nahiko oso poziko emaitzarekin. Gure medio izango da urtean 11 kontzertu, 12 kontzertu, jende askok beti hori esan digu gobera duzu edeia, ez dakize, hemen beste modu batean ere aukera dutazuego ikusteko edo askok ez aukera hori eskatu digute beti ez, oso gutxi jotzen duzu ez dakize, ez dakinola, baina betikoa azkenean ez dugu hartzen ere ez da lanbide bat bezala, gure hobi bat da, nahiz eta gure bizitzako parte handi bat izan, azkenean denok ere gure familiekin gaude, orduan nahiz eta honetan egon ez da zerbait, ez dakit, osea. Hori da, eta horretarako gaur egun abiadurarekin, nik uste ere badirudi ez baldin bazoaz, ez baduzu noizbait zer egiten, badirudi horrez zaudela. Eta gauza horrekin nik uste denoi ongi etortzen zegula guri, zer gaudelako nik uste esan duguna islada bat, momentu horrendikan ikuste badukagula energia eta badukagula idea eta dena. Bai denbora dutikan, ez daukagu igual denbora hori egiteko, abesti berriak egiteko eta behar ditugu tarte handiago denbora egitekan eta gauza hauek edo lan hauek. Gutxi hartzen ditugu, baina dugunean dena jarri dugu hori da, profesionaltasun oso zagero, gubezen dugula egon 50 kontzertu urtean ematen, bai momentu honetan ez, bero ja, denborarekin gutxinaka, disko guztietako abestiak daude, zuzenean ez dugu kendu edo, azkenean gure estiloa, filosofia berdina izan da lehenengo maketatik gaur egun arte, eta islada dago zer baditugu maketatik eta disko guztietatik abestiak. Lehiotikak hori zen, eta hori gara. Zertu nahi dugu Jule Egoni hiri ere, Jule Gaurezekin gurekin etorri zela, abestera, 2003 urtetik beti abesterek bat abestertu gurekin. Eta Lorentxo, Punki, eta parte hartu duten jende Mikel Memo ere, horregon zela gurekin, eta horretan oso importanta izan zen berea. Eta hori pixka bat Aitor Remon, gure basuru joleak ere diseinu guztia bai jorratu du, eta horretuak bete egitu ere, eta niko diseinu guretzat oso interesgarria eta polita eta hori. Eta patxik aipatu duzuna, kalitateko zeo zer egitea. Gaur era digital horretan, ez trako bari dut markatu, baina nahi genuen zer islada bat kalitateekin eta
eta zen, fundamentukin egitea, hori da gure helburua, eta gustatzen zaion jendeari, eta gaudela esateko, ez da etarrikatzea lehitikan, hemen gaudela, eta jarraitzen dugula. Ere, Marina Guainen laguntza estimagarria izan dela pixka bat dena produzitu duen eta pixka bat nonik norakoak horri hautatzeko eta ez hautatzeko izan dituen beraren eskuetan jarri gara ere. Aurten, izan da aurten Argelarren egin genuen pixka bat festa hori ez ospatzete eta hortik ere etorri zen bideia grabatzeko. Txantreakoak oso pozik, txantrera ginen eta nik uste txantreatik, nik uste ideia zabaldu ziguna borrekoek zabaldu ziguten ebera joa izu. Hau, zer, mamia, gatikan ez dugut ladatzen CD batean. Izugarrizko kontzertua izan zen, pasada bat, ego ere aspaldian ez ginela ingustora zenbaitzen, baina zerbait berezia prestatuak honetan, alako zeo zen, eta izugarrizko harrera izan denuen, izugarrizko jendetza, eta gure oso gasa, oso izan zen oso unkigarria kontzertua, beti txantrea izan da guri kostatu zen plaza zen, eta etxean zaudeta eta beti urduritasun gehiago esamatzen duzu, baina nagoen horretan izan zen benetan unkigarria. Eta zuzenean jotzeko bitxon beharko dugu, baina behintzat abesti berriak egitea eta gero ikusiko dugu jarraitzen dugun bira egiten edo kontzertuak egitea. Aurkezpena egiten edo abesti berriak sartuz ere, lakona asketa bat, baina ere berriak sartuz. Berenean ere, binen oso gustora, etorri zen pixka jendia, mugitu genuen gure jendia ere. Esan dugula berenakoak ere aurrera eskaini ziotenean, ere berenean etxean bezala, etxean bezala. Tratoa, bai, humiltasuna, beraiekin lana ere, gozada bat, hori ere. Hori beritzen daia, bai. Etxik den momentuak dena tarta eta dena prestatu zigute, ospatzeko, making of-ean agertzen dela. Zorionak zuri, zorionak beti.